Seigarren puntua, presazko mozioak, halakorik bada. Punto número 7, mociones de urgencia, si las hubiera. Badaukan norbaitek presazko moziorik. Horrengo puntura pasatzen gara, 8. puntua. 8. puntua, berri ematea, gaia, deialdi honetako eranskinean agertzen diren alkatetza dekretuak. Punto número 8, dación de cuenta de los decretos de alcaldía relacionados en el anexo de esta convocatoria. Pues, lo dekretu dira, alkatetzaren delegazioa, eskontza bat egiteko zen bat, eta gero kreditu aldaketa bat egin norbaitek espero zergatik batuen inguruan. Horrengo puntura bat egiten dugu, 9. puntua. 9. puntua, errego eta galdera, punto número 9, ruegos y preguntas. Errego edo galderarik talde politikoen artean. Orduan, honekin, osoko bilkura hautatutzat emoten dugu, orain publikoan zaudetenon artean, norbaitek parte hartu nahi badau, zeo zer galdetu. Orduan, gure partetik, gauan zaudentzuak opatzea guztioi, eta mil esker ona bertaratu zareten guztioi. Eta talde